Kaixo lagunok! Gaur Txirrita eta Inurriaren ipuina irakurriko dizuegu. Behin batean omen ziren Inurri bat eta Txirrita bat. Uda zen eta bero handia egiten zuen. Hala ere Inurria oso langilea zebilen, negurako janaria pilatu eta pilatu. Ogi apurrak, fruituak eta topatzen zituen janari guztiak eramaten zituen bere etxera. Zagorri egiten du gaur. Esan zuen izerdia lortuz. Baina zer egingo diogu? Lanean jarraitu beharko dugu negurako janaria pilatzen. Inurriaren aldamenean Txirrita bat bizi zen. Txirrita oso alaia zen, baina ez zitzaion lan egitea batere gustatzen. Nahiago izaten zuen eguna alferkeria gozoan kantari pasatzea. Dindon, dindon, dagoena bonbon, dindon, dindon, ez dagoena egon eta hor konpon, Maria Anton. Udako egun bero haietan batean, Inurria goizean goiz hasi zen lanean eta gero bezala han ikusi zuen Txirrita etzanda kantari. Egun non Txirrita jauna, gaur ere ez alduzun lanik egin behar. Ez horixe. Erantzun zion Txirrita. Bera handiegia egiten du gaur lanean hasteko, bihar edo etzi akaso. Baina orain janaririk biltzen ez baduzu zer jango duzun neguan. Tokitan dago negua. Esan zion burlaka Txirritak. Oraindik asko falta da horretarako, zuk egin lana nire partez, ja. Inurriak ez zion ezer esan eta lanera joan zen isil-isili. Eta lan egin zuen egun osoan, negurako janaria pilatuz. Pasatu zen uda eta etorri zen udazkena, haize handia zebilen, eta arboletatik hostoak eta haizeak etortzen hasi ziren. Inurriak haziak bizkar gainean hartu eta etxera eramaten zituen. Bitartean Txirritak batere lanik egin gabe jarraitzen zuen kantari ematen zuen egun osoan. Gaur ere ez alduzu lanik egin behar, Txirrita jauna. Esan zion Inurriak. Ez horixe. Erantzun zion barrez Txirritak. Haize handiegia dabil gaur lanean hasteko, zuk egin lana nire partez, ja. Baina orain, janaririk biltzen ez baduzu zer jango duzu neguan. Eder ematen duzu zeure neguarekin. Esan zion burlaka Txirritak. Lasai hasiko naiz lanean bihar edo etzi. Pasatu zen udazkena eta etorri zen negua. Hotz handia egiten zuen eta inguru guztiak elurtuta zeuden. Ezen giro kanpoan. Baina Inurriak lasai zegoen nahi adina janari zeukan eta etxean. Azer egurraldi petrala. Etxe barruan gozo egoteko giroa egiten du gaur. Neguko egun hotz haietako batean norbaitek Inurriaren etxeko atea kaskas jo zuen. Inurriak zabaldu zuen ateaetan ikusi zuen Txirrita hotzez dardarka. Kaixo, zer berri dugu Txirrita jauna? Inurri, favorez, lagundu iezaiazu. Erregutu zion Txirritak negarrez. Zer gertatzen zaizu? Dardarka zauden. Esan zion Inurriak. Ez dut jatekorik, Inurri, bila eta bila ibili naiz, baina alferrik negua da eta ezin dut ezer aurkitu. Erantzun zion Txirritak dardarka. Inurriak kopeta iluna jarri eta haserre samar esan zion. Noski neguan oso zaila da janaria topatzea. Esan nizun nik esan janaririk pilatzeko negurako. Bai, baina nik nahiago nuen kantuan aritua eta gerorako uste nuen beti lana. Esan zion Txirritak. Geroa alferraren leloa. Kargu hartu zion muturrak ukartu Inurriak. Txirritak favorez laguntzeko eskatu zion, negar malkoetan Inurriari. Laguni iezaiazu, favorez eta mesedez, Inurri, bestela gozeak hilko naiz. Ez dakit bada. Esan zuen Inurriak zalantzaz pixka bat azerre zegoen Txirritarekin. Zine egiten dizut, urrengo
urrengo urtean lana gogotik egingo dudala benetan Inurri, nire hitza duzu. Agindu zion Txirritak. Inurria bihotz onekoa zen eta Txirritaz errukitu egin zen. Pentsatu zuen Txirritak ez zela gaiztoa. Alferra eta kaskarina izatean horixe du txarra honek, esan zuen bere artean. Baina oso alaia da eta ederki pasatuko genuke negua biok elkarrekin jarraitu zuen esaten bere kolporako. Txirritak arte aurrean jarraitzen zuen dardarka. Gero eta hotz handiagoa zeukan eta ezen zuen gehiago. Eta ze errutzi behar aldidazu sartzen edo ate aurrean egunki behar nauzu hotzak eta hotzak hilarte? Galdetu zion Txirritak erabatzi etxita. Ondo da, zar zaitez barrura. Antzen nahiago janaria dago biontzat. Mila esker Inurri, eskerrik asko. Ezan zuen poze Txirritak. Utzi eskerrak emateari eta datorren urtean kontuak jarraiz atera. Erantzun zion Inurriak. Bai, datorren urtean lan asko egingo dut, ikusiko duzu. Txirritak eta Inurriak elkarrekin igaro zuten negua hura. Txirritak pozak zoratzen egon zen Inurriaren etxean. Bapo, asko jan eta edanez, eta Inurria ere zoriontsu izan zen Txirrita oso lagun alaia zelako. Hori ala bazan edo ez bazan, zer den hobea zuk esan, Txirrita izan alaia Inurria izan.